Bai, helburu nagusia da Eusko Kantoari arroko Kretazio Artaineko arroka sedimentarioen azterketa. Bereziki interesgarriak dira arroka garai honetako arroka hauek, zeren bat egiten dute Bizkaiko golkoaren irekierarekin eta horrekin lotuta Eusko Kantoari arroan gertatzen ari ziren zenbait prozesu geologiko garrantzitsuekin. Adibidez, lurrazala ari zen luzatzen eta aldi berean mehetzen eta honek albiretzen zuen lurrazpiko magma gorantza egitea eta txertatzea edo sartzea momentu horretan sedimentatzen ari ziren sedimentoetan. Honi deitzen diogu intrusio magmatikoa. Eta honek ekarri zituen hainbat eta hainbat ondorio geologiko eta biologikoak. Lehenengotariko ezaugarria da beraien sorrera. Induzen ere, lehen aipatutako intrusio magmatikoak lekutzen zirenean sedimentuetan, sedimentu hauek oso porotsuak ziren, ur asko zeukaten poroietan, eta baita ere materia organiko asko zeukaten. Bero horren ondorioz, ez dugu aztu behar magma 1200 gradu zentigradotan edo dagoela, bero horrek egosi egin zituen inguruko sedimentoak eta horrekin batera materia organikoa. Materia organiko horrek nolabait askatu zituen hidrokarburoak, horien artean petrolioa eta metanoa, eta ur beroarekin batera gorantz jo zuten, oso dentsitate txikikoak izaki, goraino eta azaleratu egin ziren lurpetik itsasondoraino. Eta leku horretan, iturri hidrotermal hoietan, hidrokarburo hoietaz elikatzen ziren izaki bizidunak garatu ziren, baina modu oso nolabait jorian, eta kontutan hartu behar dugu, lekua zela erabateko itsaspea oso sakona, ilunpekoa, eta hainbeste izaki bizidunak hor egotea, zan, hain zuzen, hidrokarburo hauei esker, ze izaki bizidun horiek, nolabait, horiek elikatzen ziren hidrokarburo horietaz, bizi alizateko, beraien metabolismo aurrera emateko, eta energia bertatik lortzeko. Oasi horietatik kanpo, zan basamortu bat izaki bizidunak apenas zeuden, eta aldiz, oasi horietan sekulako biomasa edo kantitate handitan garatzen ziren hor izaki bizidunak. Intrusio magmatikoen lekutzeak aipatutako sedimentuetan hainbat ondorio ekarri zituen. Hoien artean izan hoietako bat izan zen sedimentoak nolabait konkortzea, hain zuzen bertatik lurpetik zetozen magma horiek tokia egin behar zuten, bertan txertatzeko, bertan sartzeko, eta mekanismo horietako bat zan gaineko sedimentoak konkortzea, nolai, deformatzea. Beste eraginetako bat izan zan, kasu batzutan ur askorekin topo egiten zuenean magma horrek, halako bapateko leherketak gertatzen ziren, eta lurrazalean gertatzen ziren horrelako eraikin volkanikoak eta volkanak azken batean, eta bestetik ere iturri hidrotermalak garatzea lurpean zeuden zera intrusio magmatiko horiek berotu egiten zutelako inguruko urak eta baitare materia sedimentu horiek zeukaten materia organikoa. Materia organiko hori bilakatuz hidrokarburoak. Orain, azkenean ur horiek aberatsak zirenak hidrokarburetan igotzen ziren eta azaleratu egiten ziren garai hartako itsas ondoan iturri hidrotermalak emanez, baina oso aberatsak zirenak hidrokarburoetan. Adibidez petrolioa edota metanoa. Erronka nagusi bezala bi aipatzearren bat izango litzateke lehen aipatutako magma horrek ze bideak aukeratzen ditu bere gorantzako bidean edo batetik berak irikitako bide berriak ote diren edo lehenagotik existitzen ziren zartadurak edo faia deitzen ditugun horiek aprobetxatuz bere gorantzako bidea egiten duten. Hori batetik, eta bestetik interesgarria litzateke ezaugarritzea ies egindako fluidoa hauek, hidrokarburoetan aberatsak diren hauek,
zer nolako ezaugarri kimikoak dauzkaten eta ea desberdinak ote diren beste hidrokarburotan aberatsak diren iturriekiko. Posible baliz bereiztea hau nolabait abantaila handi bat izango litzateke jakiteko ze jatorri duten hidrokarburotan aberatsak diren iturri hidrotermal hauek.